Hau da Ugare auzoa eta hemen beti izen da bertako jendean keja bat aparkatzeko leku gutxi jotezala momentu puntual batzutan, ez da? Batiz bat lanetik itortzen zenen, arratzaldeko zazpirek aldea. Eta bai, hemen dakeu trenan geltokia. Eta, Bilabona ere bertan dago, hemen nola aparkamentu asko daun, gutxi gora bera 150 bat aparkamentu izango ja. Eta, orduan bete itezian. Eta, atzenen, ikusita ze kezka zaukaten bizilaguna, erabaki genuen, residente aparkalekua jartzea. Eta, udera parten prozesua eriki genuen, bat bilera egin ginitun, bizilagunakin, behaien kezkak eta galdetzeko ze iruditziziko ben guk gaukenun asmoa, urte hontan hasiko ginela hori egiten. Txartela izango da bineta tipoa, bakoitzen behan aparkamentu, matrikulakin, beko bulegoan iriki daia apuntatzeko epea. Eta, izango da gutxi gora bera, hil hau ikuiko dute bertan izena eta matrikula emateko, eta gutxi gora bera €200 izango da, ordainketa bat. Eta, gero urrengo hilean hasieran asmoa dakeu hasteko martxan residenteko aparkalekuakin. Bai, batiz bat, hemen erroldatuta dautea, eta kotxeko impuestoa hemen ordaintza. Batiz bat hori da. Eta, hori betetzeuna eman ingo zaio, eta irikita dago herri osoako, herriko biztale guztientzako. Izengoa, goizoko 8:00 iluntzeko 8:00 arte gutxi gora bera, jarrikoan ordutegia. Handik aurra nola udaltzaingo egita ez dakeun, orduan ez da ongo kontrolatuta, baina momentuz 8:00 atzaldeko 8:00 arte. Denak reserbatua izango dira, baina batzuak batiz bat hemen dagoen fila hau izango da gutxi gora 11 bat limitatuak ordubetekoak. Eta gero beste aldeen badazkeu denda batzuk eta orduan hane 6 bat aparkamentu izango dira limitatuak ordubetekoak. Beste guztia, egun guztiko reserbatuak.